Kaixo eta ongi etorri egun berri batera. Gaur abuztuaren 18 ostirala, astearen amaiera elkarrizketa berri bat izanen dugu. Joseba Otano izanen dugu hemen, administrazioa euskaraz taldeko kidea da, eta Nafarro mailan euskararen egoeraren inguruan dauden azken albisteak analizatuko ditugu, baina beti bezala goazen aurretik betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1812an, Britania Handiak lur estatubatuarrak inbaditu zituen. James Madison presidenteak etxez zuritik alde egin zuen. Urte batzuk geroago, 1858an, Europa eta Amerikaren arteko lehenengo urpeko kable bidezko komunikazioa lortu zen. Egun berean, baina 1951an, Adolf Hitlerrek eutanasia sistematikoa agindu zuen, buruko gaixotasuna zuen edonorentzat. Eta bukatzeko, 1957an, Espainiako itsasarmadaren lehergailu biltegi batek eztanda egin zuen Kadizen, 150 hildako eta 5.000 zauritutik gora eraginez. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostiralean, Gillotina handia. Ez da ohikoa gaur egungo neskato batek Don Kixote mantxakoa edukitzea bide erakusle eta inspirazio iturri. Oso berezia izan behar luke. Baina horixe da, hain zuzen ere, kolometari gertatzen zaiona. Don Kixote sindromeak jota dago. Arratsaldeko 8etan Atarrabiako udaletxeko plazan. Igandean batetik Argako erreginaren ikuskizuna. Bertizen arratsaldeko 6etan, Bertizko jauregiaren patioan. Bestetik Merina Gris kontzertua. Iluntzeko 9etan Julian Mena plazan. Euria eginez gero zubi erromanikoaren azpian. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, PSOEk lortu du presidentetza kongresuan eta Feijóoren inbestidura hilda geratu da. Frantxina Armengol sozialista da ganberako presidente berria. Vox PPtik aldendu da, UPN eta Koalizion Kanaria soilik batu ditzakela. Kongresuan euskara, katalana eta galegoa erabiltzeko akordioa. Gobernuak gutun bidez eskatu dio Europar Batasunari 3 hizkuntza ofizial horiek onartzeko. Goian, Txibitek bere gobernua ziurtasun handikoa eta egonkorra izango dela bermatzen du. Legebiltzarrean gutxiengoa dagoela aitortu du, baina gehiengo sozialean dagoela gehitu du. Ualdek aurreratu du ez dela erraza izango akordioak lortzea. Jorge Agirrek kirola eta gazteria hartu ditu bere gain, eta Javi Arakama euskara bidearen buru izango da. Argazki nagusian, atzo arratsaldeko protesta elkarretaratzean parte hartu zutenek obrak geldiaraztearen poza erakutsi zuten. Izenburuan, Ibarrolak Gurutzeko plazako obrak berreskuratu eta geldiarazten ditu. Alkateak proiektua babestu ez izana aitortu du, eta aldi baterako bertan bera utzi du. Parkinaren aurkako plataformak eta udal politikaren gehiengoak ospatu dute erabakia. Albiste txikietan batetik, Nafarroak bigarren alerta handia izango du udan beroagatik. Bestetik, Nafarroako hacker bat Frantziara estraditatuko dute zibereraso baten ondorioz. Bukatzeko, Brujas futbol taldea Osasunaren aurkaria konferentzeko multzoen fasera sartzeko. Diario de Navarrako titularrean, Sánchezek amore mandu Puigdemont islariaren aurrean kongresuko presidente izateko. PSOEko Frantxina Armengol ganberako buru da nazionalismoaren botoekin. Amnistia lege baterako bidea irekitzen dela uste dute subiranistek. Argazki nagusian, Maria Txibitek Nafarroako gobernuko presidente kargua hitzeman du. Titularrean, Txibitek elkarrizketarako deia egiten du. Sozialistak jabetza hartu du Calviño, Urkullu eta García Pagek babestuta. Beste berrietan, Ibarrolak aldi baterako geldiarazten du Zangoza kaleko aparkalekua. Alkateak adostasunez hitz egin zuen herrital eta arderdiekin eta Gurutzeko plaza berriz urbanizatzearen garrantzia azpimarratu zuen. Futbolean, Brujas da Osasunaren aurkaria Conference Liguen. Goiko berrian, Leonor Printzesa Borbon kadetea da. Garako titular nagusian,
katalanek eta euskaldunek balantzaren alde egin dute kongresuan. Hizkuntza lagapenen eta beste konpromiso batzuen truke, Euskal Herritarrek eta katalanek ganberako mailaren kontrola eman zieten PSOEri eta Sumarri. Argazki nagusian, Txibitek bigarrenez hartu du lehendakari kargua. Nafarroak legegintzaldi berri bati ekin zion atzo, Maria Txibitek lehendakari kargua hartu zuenean, legebiltzarrean egindako ekitaldi handi batean. Aniztasunari erantzuteko eta eskubideetan eta autogobernuan aurrera egiteko, elkarrizketa bultzatzeko konpromisoa hartu zuen. Beste berrietan batetik, Ibarrolak gurutzeko plazako obrak gelditu ditu, euskarri falta nabarmena dela eta. Bestetik, Beaintza aktorea eta La Patxeka kolektibeko kidearen hitzek diote emeritoa arroputzagoa dela orain, maskara kendu baitu. Berri nagusian, Euskara Europar Batasunean ofizial izateko eskatu du Espainiak, Junts eta ERC-ren babesaren truke. Espainiako gobernuak Europako batzordeari eskatu dio euskara, katalana eta galiziera ofizial bihurtzeko Europako Batasuneko instituzioetan. Pedro Sánchez buru dela eskaria irailaren 19ko bileran eztabaidatzea nahi dute. Argazki nagusian, Frantxina Armengol, Kongresuko presidente hautatu berritan, beraldeko diputatuak txaloka ari zaizkiola. Titularrean, PSOEren hautagaia izendatu dute Espainiako Kongresuko presidente. Mahaiak gehiengo aurrerakoia izango du. PSOEko 4 kide, Sumarreko 1 eta PPko 4. EAJ kanpoan geratu da. Armengolen alde bozkatzeko ituna azken orduan egin dute Juntsekin eta ERC-rekin. Voxek ez du PPren hautagaia babestu. Eskuineko berrietan batetik lehendakari kargua hartu du Txibitek. Bestetik, Iruñeko udalak eten egin ditu Zangoza kalean aparkalekua eraikitzeko lanak. Bukatzeko, kobaltoa premiazko auto elektrikoetan. Autogintza aldatu egin du kobaltoak, baina bestelako batenak garatzen hasiak dira menpekotasuna amaitzeko. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, ostirala, temperaturak goranzko bidean jarraituko du eta beroa izango dugu izpide barnealdean. Hegoaldeko haizea bizitu egingo da, batez ere arratsaldean eta horren eraginez temperatura igo egingo da barnealdean. Kostaldean, brisari esker, maximoak 28 eta 30 graduren bueltan geldituko dira. Arratsaldean, ipar haizea kantauri isurialde barnealdera zabalduz joango da, baina kostako zaio hego-mendebaldeko haize biziari gailentzea, eta maximoak 34 eta 38 gradu ingurukoak izango dira bertan. Erdi mailako deiak eta goio-deiak nagusituko dira, baina giroa argia izango da. Larun batean maximoek behera egingo dute, batez ere kantauri isurialdearen barnealdean, baina beroak jarraipena izango du. Barnealdean maximoak 30 eta 35 gradu artekoak izango dira, eta hegoaldean 35 graduak gaindi daitezke. Kostaldean 28 eta 30 graduren azpitik geratuko dira. Giroa eguzkitsua izango da, garrantzia txikiko erdi mailako dei eta goio-dei batzuekin. Goizean haizeak iparraldera egingo du eta arratsaldean Araban eta Nafarroan apur bat zakartu daiteke. Igandea eguzkitsua eta beroa izango da, batez ere hegoaldean. Goizean goiz ipar partean hodei batzuk agertuko dira, baina goizak aurrera egin ahala desagertzera egingo dute. Arratsaldean mendi inguruetan bero hodei batzuk ager daitezke. Hegoaldean beste egun batez beroa izango da protagonista. Izan ere, hego-ekialdeko haizea gailenduko da eta balio altuenek 35 gradu gaindituko dituzte. Ipar partean brisak giroa arinduko du eta kostaldean temperatura ez da 30 graduetara iritsiko.
Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Joseba Otano daukagu gurekin, arratsaldeon eta ongi etorri Joseba. Arratsaldeon zuri ere. Administrazioa euskarazko taldeko kidea zara, eta gaurkoan hitz eginen dugu pixkat Nafarroako udala eta gobernua sortu berri dela, jaso ditugun euskararen kontuari begira azken albisteak, ez? Eta lehenengoa da, pasaden astean, larun batean zehazki egin zenutela elkarretaratze bat, eta hainbat pankarta zeuden. Batetan, ipintzen zuen PSN berdin euskarafobia. Zer esan nahi duzue horrekin? Bueno, argi dago PSN alderdi euskarafobikoa dela. Administrazio elebakarra, gaztelania duen elebakarra bultzatzen duela, euskara ez du bultzatzen, zerbait egiten badu behartuta, baina ez borondatez, hezkuntzan gauza bera egiten du, ez, bultzatzen, bai, gainera oso kaltegarri izan da euskararentzat, bultzatu du, erabat, guztiz, alderdi euskarafobikoa dela ez dago zalantzarik, ez. Eta beste esaldi batean jartzen zuen PSN-eri txeke zuririk ez ematea eskatzea, zer dira txeke zuri horiek? Bueno, hori beti eztabaidagarria da, zer azken batean, kasu horretan EH Bilduren esku zegoen, bueno, hainbatean baita ere, gero bairen esku, gehiago EH Bilduren esku, zer horren parlamentari gehiago ditu, ez. Eta kontua da, ea utzi behar zaion txibiteri sartzen, edo ez, jakina beste alternatiba ez da ona, espartzarena, ez. Baina kontua da egin dutela gobernu akordio bat, euskaren bazterketan oinarritzen den akordio bat, eta bueno, horrezatik da, txeke zuririk ez, akordio egin nahi bada, euskaren inguruan ere ados jarri behar dugu. Bueno, hori zen kontua, gutxienez personatzea alde horretan. Zer kontua ja ez da, abstentzioa egin den, ala ez, utzi zaion sartzen, ala ez, kontua da, inolako presiorik ez dugula sumatu, euskaren alde, alderdi abertzaren aldetik. Zertxoai, gero abairen aldetik, zertxoai, eta EH Bilduren aldetik ez dugu ezer sumatu. Eta zer eskatzen diezue gehiago presionatzea txibiteri? Nik uste dut botoak erabakigarria direnean, eta gainera inbestidura batean, orduan aprobetxatzen ez baduzu, noiz aprobetxatuko duzu. Gero bai, gero erabakigarriak ez direnean, orduan bai oso euskaltzale eta erabakigarri direnean, orduan desagertzen zara. Horrek ez du zentzurik. Zein da momentua euskararen egoerari begira? Txarra gutxienez eremu publikoan, parlamentuan, alderdien artean, nolabai nagusitu da diskurtso euskarafoba. Hori daukate batez ere eskuinekoek, hori bereganatu dute PSOEkoek, eta nolabai beste alderdiak beldurtuta daude, jai ez dira ausartzen euskaren alditze egiten. Eta, bueno, hori borrokatu behar da, behetik, ez, euskalgintzaren aldetik, eta hor, galdu den diskurtsoaren borroka, beste tokitan borrokatu beharko da. Eta urtengo legegintzaldia ikusten duzue atzera pausotzat aurrekoari begira? Zenbat lege begiratuta? Atzera pausoa? Zaila da atzera pausoa ematea, zer ja nahiko gaizki geunden. Atzera pausoa egin zen, eremu mistoan euskara oposizio lehiaketetan puntatxeri utzi zitzaionean, pentsa, hori upeneren garaian egiten zen, laukoaren garaian ere bai. Gainera, zertxoatik zuten puntuazioa, epaile balio gabetu zuten, orain, txibiteren gobernuak kendu zuen hori, egonkortze prozesuetan berri sartu zuen, baina horretaz aparte, eremu mistoan ez dute puntuatzen. Hori oposizio lehiaketetan eta bakarrik erabiltzen da osasun bidean. Gainontzekoetan oposizioa erabiltzen da, euskara ez da puntuatzen, ez du zertarako kontuan hartzen. Uste, esango zenuke baloratzen dutela gehiago adibidez ingelesa, frantsesa edo alemana euskara baino, momentu honetan? Departamentu gehienetan ez egiten da oposizioa, orduan bastartzen dira hizkuntza guztiak euskara barne. Osasun bidean egiten da oposizio lehiaketa eta bai, alemana, ingelesa eta frantsesa puntuatzen dira Nafarroa osoan.
eta euskara, epai hori eman zenetik bakarrik ere euskaldunean. Zein da egoera euskararen bigarren plan estrategikoari begira? Antza denez, geldituta dago, uste dut desadostasunen artean sartu dela, eta, planen arrazuna guztia da, gero ea betetzen diren, ala ez, baina kasu honetan ez da onartu ere ez da egin, eta ematen da ez dela aurrera egingo. Baina, dena den, onartuta ere, askotan plana dira, plana paperean geratzen direnak, ez. Momentu batean ere musikariak ikastetxetan geldiarazi zuten, ez? Naiz eta orain berriro... Geldiarazi zuten eta, alde batetik larria zen, zera programa arrakastatxoa zen, baina bestetik momentua. Hasi behar zituzten negoziazioa, gobernu osatzeko, eta ere ausartu ziren hori egiten. Nolabaiteko, nahiko arropuzkeria erakutsi zuten. Gero nolabait euskara bidea sartu zen tartean, eta gero kontuekin finantzatuko zuela, eta beste bidetik, gero bai kudeatzen zuen departamentu batetik, konpondu zen, baina nolabait uneagatik erakutsi zuten erabateko arrokeria, eta mespertsu. Konta iguzu pixkat zer gertatu zen Maineruko udalean? Maineruko udalak eskatu zen eremu mistoan sartzeko, pentsatzen zuten aukera gehiago zutela eremu mistoan euskara zabaltzeko. Garai batean Mainerun nahiko herri euskaldun izan zen, orain izan beste, baina hala ere berri euskalduntze prozesuan dago. Zinegotzi iaia guztiak euskalduna ziren, eskara egin zenean, eskatu zuten, eta parlamentuak ukatu zuen, PSOE, orduan Navarra Suma, eta horien bidez, atxera bota zen, ez. Hala ere, Maineruko udalari errandiegu aukera dutela, eremu euskaldunian izanik ere, aukera dutela euskara garatzeko nahiko dekretua badirela, eta nahi badute. Gainera, eremu euskaldunean orain ez dago bekatuta ikaskuntza publikoan euskara. Kontua da zabaltzea, baina, Lezkairuko ikastetxean ere horrelako zerbait gertatu da, ez? Lezkairiko ikastetxea, berria da, alemana sustatu nahi dute hor, erraten zuten euskarazko lerro bat ere izango zela, eta, ematen du, horko zuzendaritza gurasoak usatzen aritu dela euskarazko eredura esapuntatzeko. Hori, jakin dugu, modu extraofizialean, zuzenean gurasoekin ez dugu kontaktorik izan, hor utziko dugu, baina ematen du hori gertatu dela, eta ziurazki ez da zabalduko euskarazko lerro hori, baina nolabait eraginda. Eta zergatik uste duzu bultzatzen dutela gehiago alemana kasu honetan euskara baino? Bi arrazoiren gati. Arrazoi nagusia da euskararen erabat aurka daudela. Arrazoi nagusia. Gero alemanaren garrantzia, Europako hizkuntza bat, Nafarroan garrantzi zertxoa dauka, Volkswagen dagoelako, baina, batez ere asmoa da euskara baztertzea. Berdin zaila dozein gauza bultzatzea euskara baztertzeko baldin bada. Jakin berri dugu atzo Europar Batasunari eskatuko diotela euskararen ofizialtasuna. Zer diozu honen inguruan? Ongi legoke. Ez dakiz zehazki zer nahi duen hori, gero ofizialtasun horien artean dauden maila batzuk, batzuk dira laneko hizkuntzak, galikoa adibidez laneko hizkuntzen artean dago, eta dena itzultzen da galikoz. Beste batzuk beste maila batean daude, ez dakiz noraino iristen den ofizialtasun hori, baina dena den ongi dago, ez? Hori, kontua da, orain, Sánchezen investiduraren negoziazioan daudela, eta, bat indartsoa da negoziazioan, besteak ez, eta azkenean saiatu behar dira zerbait lortzen. Eta lortu dena da, eskaera bidaltze Europara, kitxo, ez dakigu nola geratuko den, baina Sánchezen eskuetan zegoen zerbait ez dut onartu. Azkenean lortzen bada ongi etorria. Hala ere ez da pixka bat arraroa Europar Batasunean ofiziala izatea eta Nafarroan ez? Bai, jakina. Baina dena den
etorkizunera begira hori gure alderako izango da. Konparaketa hori egongo da, begibistan. Baina, Europakoa oraindik bidean dago, ez? Zer esaten du euskararen akordio berriak? Akordio berriak erraten du batez ere lanpostu publikoetan erdaldunen diskriminazioa saihestuko dela eta beraz administrazio elebakarra bultzatuko dela. Hori da akordio berria, argi eta garbi, eta euskararen legea ez dutela aldatuko eta zerbait aldatzen badute, nolabait haien printzipioen arabera. Orduan aldatzekotan agian txarrerako aldatuko dute. Eta hori da, euskararen inguruan, gero bai, aurrekontua, euskaltegiek jasoko dute dirua, euskarazko komunikabideek ere bai, erdal komunikabideek ere jasotzen dute dirua, ez, publizitate instituzionalaren bidez eta gehiago, baina, hori ez dute moztuko. Zertxo bai da, UPNek ere egiten zuen, bakarrik moztu zen hori Bartinaren garaian eta austeritate garaian, ez, baina, Nola zer egin beharko lukete geroa bai edo EH Bildu edo Kontigo Zurekin alderdiek euskara bultzatzeko? Argi dago presionatu behar dutela gehiago eta herritarrok ikusi behar dugu presio hori egiten dutela. Nolabait nik uste dut badagoela taktika bat euskaren gaia alboratzeko, ez dela agian boto maile gehiago ez dugu lortuko, utzi dezagun aparkatuta, gehiagi ipatu gabe, noski baina taktika hori baldin baduzu, gero sartuko zara aldeko neurriak hartzen. Hori zinezko da. Ikusi nahi ditugu euskaren defentsan. Gauza lortu ala ez. Ezetza baldin badago, gehiengorik ez dutelako, ezetza, baina defentsan ikusi nahi ditugu. Alderdiekin hitz egin duzue? Zuzenean? Alderdiekin kontaktu gutxi izaten dugu. Eta izan dugunean, ez da positibo izan. Zenbat pertsona egon zineten parlamentuaren aurrean? Egon inguru. Kontuan izan alde batetik euskararen defentsarako sarea sortu zuela Aite plazara taldearekin batera, ez? Eta beste talde batzu sartzen saiatu ginen, baina hor geratu zen, hori nolabait da WhatsApp taldea jendea biltzeko. Bere funtzioa egiten du deia, agertzen dira batzuk, sare hori da mobilizatzeko. Egun inguru ez dago gaizki, pentsa, komunikabideen laguntzarik ez genuen izan, gainera oso eskar prestatu zen dena. Orduan, bapateko izateko ongi dago, ez? Zer aurpegiratzen diezue Carlos Jimenori? Carlos Jimenok erabat politika euskarafobiko bultzatu du hizkuntzatik. Larriena da, peiren esarpena. Ja Berzinak egin zuen, baina orain ja irakasleak finkoak egin ditu, nolabait eredu hori kendu ezina bihurtzeko, hori da bere kezka nagusi izan, hori izan da, eta gainera eredu euskara izan den tokietan oztopatu du, garai batean helduen ikastaroetan, batzuetan dago euskara eskaintza, eta baitarik garai horretan oztopatu zuen, beti eritu da euskararen aurka. Eta hizkuntza eskoletan ere murrizketak egiten ditu euskara taldetan, bere jarduera euskarafobikoa erabatekoa da, eta ere, alderdi euskaltzale, ustez euskaltzaleak direne, usten diote agintzen. Presio gutxi sumatu da horren aurka. Uste duzu jendea ohartaratzen dela egoera honetaz, euskararen egoera honetaz? Bai eta ez. Egin batean bai, nolabait deno sentitzen gara garituak. Orduan nahiko eskorra gara denok. Baina nolabait jarrera kritikoa alderdi abertzalei buruz ez da inbeste zabaldu. Baina uste dut, kritika handia merezi dutela, nolabait beste gaiak hartu dituzte, eta haiek noski gai guztiak hartu behar dituzte, baina gai hau alde batera ustea ez da onargarria, ezin dugu onartu. Orduan zein da zuen eskaera?
Gure eskaria da Euskararen defentsan aktiboki implika daitezela eta publikoki, argi eta garbi, beldurri gabe, edo bestela, beste alderdiak sortzeko aukeran pentsatu beharko dugu. Gaur goizen egin duzue beste elkarretaratze bat, ez, parlamentuaren aurrean, zer esan duzue hor edo, zer irudikatzen zuten pankartek? Bueno, parlamentuaren aurrean ez, Nafarroko Jauregiaren aurrean, zer, Nafarroko gobernuaren osaketa eginda gaur, eta nolabait kontraesana azpimarratu nahi genuen. Europan euskara ofiziala bai, eta Nafarroan ez, bueno, beste aukera bat izan da, eta aprobetxatu dugu. Eta badago beste albiste bat, ETB-ren kasua, zer kontatu alko ez? ETB-ren kasua, bueno, hori ja nahiko mingarria da, zer aspalditik gabiltza gai horrekin. Zer gertatu da? Ba, adibidez, Nafarroan, EH Bildu jarri zuen behin baldintza bat, aurrekontuak onartzeko, ETB bultzatzea Nafarro osoan. Baina kontua da, Espainiako gobernuaren eskumena dela. Espainiako gobernuak erraten du arazo teknikoa daudela eta bar. Arazo teknikoa da, beste multiples bat behar dela, edo bosgarren kanala, multiples batean bosgarren kanala onartu behar dutela, bueno, horren nolabai lehia beste komunikabidekin lehia nahazten da, eta bueno, ez dute nahi, bueno, hori da arazo teknikoa. Gero, gaia plantatu zen Madrilen, beste akordio bat izan zen 2022an, aurrekontuak onartzeko, EH Bildu lortu zuen, akordio bat, ETB Nafarro osora zabaltzeko. Baina ez da bete. Ez da bete, eta larriena da, EH Bildu izilik geratu dela. Non ikusten da ETB3? Bueno, orain ikusten da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan bai, eta Nafarroa osoan ere bai, zer lortu zen hori laukarekin, baina tokiko telebisten bidez, ez da kanal bat Nafarro osorako. Eta non ez den ikusten? Justu ere Euskaldunean, behar gehien dauen tokian. Uemak errandu zinbestekoa dela, lortu ziren akordioa Madrilen eta Iruñan, aurrekontuak onartzeko, baina ez da konpondu. Eta gainera, gu bakarri protestatzen dugu. Eta orain nola geratu da egoera? Berriz hartuko dugu, orain ja osatu da gobernua, berriz eskatuko diogu saiatzeko. Bueno, pentsa, EH Bilduko Mertxezpuru uste dut dela, ez? Erran zuen, bai, Espainia gobernu bete zuen bere hitza, ja aurkitu du soluzio teknikoa, baina Nafarroko gobernuak ez du eskatu. Nafarroko gobernuak eskatu zuen, eta orduan arazo teknikoa zegoen. Hori da, haien arteko jokoa, eta EH Bildu zuritzen ditu biak. Bueno, berriz personatu egingo dugu, auskalo noiz konponduko den. Zer espero duzu legegiltzaldi honetan gertatuko dela euskararen inguruan? Egoera hobetuko dela edo ez? Bueno, gu orain itxeropena dugu Nafarroko administrazio zitegian. Orain arte nahiko oker jokatu du euskararen aurka. Baina ematen du agian indena harreman aldatu dela hor, eta agian etor daitezkela euskararen aldeko epai batzuk laster, agian ala ez. Bueno, iristen badira, nolabai egora aldatzen da, ja mehatxo hori udalek ez dute gainean izango, eta orduan ikusiko da benetako borondatean orain iristen den, baina zuzenean pertsonatxirik izango dugu. Baina hori da puntu positibo bakarra, ze bestela dena aurka joango da, eta alderdi abertzaleak segitzen badute horrela, ez dakit, agian beste alternatiba aurkitu beharko ditugu. Herritarrei babes gehiago eskatzen diezue? Bai, garbi eta ez utzi alderdien eskotan gai hau, zer argi dago ez dutela interesan dirik horretan. Lortuko da euskara noizbait ofiziala izatea hemen Nafarroan? Edo urruneko gauza bat bezala ikusten duzue? Bueno, ez dakit, baina kontuan izan ofizialtasuna dela adierazpen bat. Euskara ofiziala da. Baina adierazpen horren atzetik ez dago ezer. Gero borrokatukin behar da berdin gauza lortzeko. Bueno, orduan bere garrantzia du argudio mailan, baina ez pentsa konponbide miragarri denik.
Beste gauza batzuk lortu behar direla, ez? Batzuek sinesten dute baietz. Nik uste dut, beste pauso bat dela, argudiatzeko lagungarria, Baina horrekin ez dela guztia lortzen. Ez dela lortzen, ez. Zer aldatuko luke? Borroken bidez lortuko da dena. Zer aldatuko luke ofiziala izatea? Ez, hurrengo gunean, politikari euskarafoboak izango genituzke, epai euskarafoboak, abertzale beldurtiak, gauza lortuko lirateke borrokaren bidez, orain arte bezala. Bai, argudio garrantzitsua da, eta gainera euskara ofiziala da, lagungarria da, eta berrezkoa, baina ofizialtasuna izan diteke gezurrezkoa edo benetazkoa. Eta honetan, Nafarroaren baldintzetan, bakarri gezurrezko izateko aukera dauka. Zer horretarako behar dira epaiak, sistema botere bat hezkuntzaren aldetik eta ez dugu. Zein izanen da zuen hurrengo pausoa? Zer eginen duzu orain gobernua sortu berri dela? Horren arte bezala, gure gauza erreindikatuko ditugu, aldarrikatuko ditugu, eta argi eta garbi bestekorarik ez dugu, gobernunen oposizioan egongo gara. Ez da UPN, BOS eta PPren kontua bakarri, gu ere oposizioan egongo gara. Aplikatzen badute gobernu akordio hori, gu beste bat izango gara, oposizioan. Eta ez zinateke elkartuko alderdiekin, haiek nahiko balute? Okera baldin badago, batzuetan egin izan dugu, gutxienez behin bildu ginen Bakartxo Ruizekin, bere garaian. Iruñeko udaleko Bildurekin ere bildu zen Iruñeko euskalgintza, behin. Ez suposatzen da noiz bait egingo direla kontaktuak. Ez gara biziko mundu paralelotan, baina, gauza gutxi espero dut nik, alderdien gantik. Espero dezagun hurrengo elkarrizketa batean egoera hobetzea eta gauza honekin etortzea. Eta, plazer bat izan da hemen zu izatea, Joseba, eta esan bezala, euskararen egoera hobetzea eta espero dezagun gobernu berri hau euskararen alde egitea. Alden neurrian, ez? Gutxienez. Edo gutxienez, oposizioa jaso dezala. Hori da. Mila esker, Joseba. Vale. Iruñeko azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, Iruñeko udalak pantaila erraldoi bat jarriko du Gaztelu plazan igande honetan emakumezkoen munduko futbol txapelketako finala ikusi ahal izateko. Espainiak bere lehen munduko titulua lortu nahi du 12 aurrera. Ingalaterra Europako txapeldunaren aurka. Kamioi batean jarritako pantaila bat izango da eta Nafarroako jauregitik gertu dagoen plazako gune batean kokatuko da. Munduko txapelketako finala Sydneyeko Australiako Accor estadiumean jokatuko da. Bestetik, 6 artista Iruñeko udalaren harresien jaialdiko dantza garaikidearen amaierako ikuskizunerako. Larunbat honetan, 8 eta 10 dantzat malditos eta malditos night taldeen azken hitzorduak izango dira. Lehenengo zatian, 8 zaldi zuriaren txokoan hasi eta barbazan gotzainaren errondan zehar mugitzen dan honetan, 15 minutuko 4 emanaldi daude aurre ikusita. Cristina Hall Sevillarrak Simbiosis Pieri Margeneritak ordezkatuko du, bigarren Rosignulo koreografian udaberriak pizten duen kantua gogora ekartzen duten mimika eta onomatopeia goraipatuz. Hirugarren proposamena konpainia Bellanda ETS dantza konpainia italiarrak egingo du, mugimendu hibrido batean interesatua. Jarraituz, film ospetsuen 2 arrasto eta animaziozko zinta frantses bat Noches de Cine filmaren hurrengo 3 proposamenak. Aire zabaleko proiekzioekin udal zikloa Iturrama, Txantrea eta San Jorgera joango da, astelen, astearte eta asteazkenetan hurrenez hurren.
Beti bezala, 10:00 aurrera, astelenean hilak 21 Iturramako bulebardean Top Gun Maverick. Aste artean, hilak 22, proiektorea Txantrean Arriurdineta plazan kokatuko da. Eta bertan, euskaraz proiektatuko da Terra Willy animaziozko zinta frantsesa. Planeta ez ezaguna. Aste arte erdian, San Jorgeko Gortari doktorearen plazan abuztuaren 23an, asteazkena, Sonic 2 proiektatuko da. Amaitzeko telebistarako konposatutako pieza laburrak ikusle askoren bizitzan lagundu dutenak. Topagansek Te lo digoen serie Imaz kontzertua eskainiko du astelehen honetan 8:00 San Jose plazan, versionando udal zikloko 3. kontzertua. Sarrera librearekin. Serian esaten dizut eta gehiago, kontzertuan serie emblematikoen buru izan diren kantuak edo ez, soinu bandak bizitza markatu duten programa ikonikoen sintoniak eta milaka urteko belaunaldiaren erreferenteak biltzen dira. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta hurrengo astean elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.